Vale. Probatzen ari naiz, ea ondo entzuten den. Eta egia esan ez dakit nola probatu dezakean ondo. Ya. Vale. Bueno, gaur berriro kopanitora jolastuko dut, kopanitora du euskeraz dagoen futbol joku bada, eta offline jolastuko dut. Aurrekoan jolastu nun bastante katastrofikoa izan zen saiakera baten, zen ba, hirugarren partidan joan zitzaidan ondo, lehengo biak gaizki. Eta hasi berrian jolastu nun, eta esan nun, irabazten banun, irabazin nun, amaterruan jolastuko nula. Hasi berrian, bastante erraz irabazin nun, ni txarra naiz, oso txarra naiz, horlako jokutan, ze gainen joku honek abilezia saritzen duen nola izateko, bueno, ematen dio garrantzia bileziari, ez? Eta ez horren beste estadistikei, eta, zen de hecho, uste ez dauzkala, eta, bueno, total, ona izan bartzala, osea, txarra baldin baza, txarra zea. Jokalari honak hartuta ere, txarra zea, bale? Eta amaterroen jolastuko, et, hasi berrian oso errez irabazten nun, eta nik oso errez irabazteko oso errez izan behar da. Eta berremen. Bale, mikroestatuen kopa jokatuko dugu. Jokatuko dut, de hecho, nik bakarri jolestuko delago. Partida hasi. Claro, ez dakit ze talde nahi zen zen. Ez dakit ze mikroestatu aukeratu eten. Hori bastante fail izan da, baina bueno. A ber. Norbaitek ikusten badu gustatuko litzake jakitea ea blokeatzen den edo. Aurrekoan ez nekin oso ondo hasiera hau zertzen. Kontua da, gero azaldu ziatenez, hau da, jokalari bat baino gehiago dauden erako. Nola, bat bakarrik nagon, ba ez dauka horrelako misteriorik, eta ba, berez arazo hori gabe ikusten da. A ber... naztu ditut pentsamentua eta ekintza. Bale, ni naiz, bale, ni naiz ez gorriak. Ez dakit oso ondo zer naiz den, baina ez naiz ez gorriak, bale, ados. Txen, esan ziaten ez, pausa... Ez? A ber... Bale... Gua, onna... Bale, esan ziaten ez... pausa botoian dago, claro, zein da, ba ezakit, ez, zon. A ber. Horain nago, aurrekoan hasi nintzenean bezala, bueno, ez berdin, baino, bastante antzeko. Vale.
Kontrol entretentzio murritza daukadala sinisten hasiko naiz, eh? A ber. Vale. Egia, zan B botoia, vale? Eta B botoia geroz eta denbora gehiago sakatu. Pues, orduan eta kolpe... Fuerteagoa, esan behar nume, eza fuerteagoa. Ezakit zehatzagoa, da igualita. Egiten duzu, da hori... Bueno, nik ezakit zergatik teleskopikoa ditzen dio, porque nien letretakoa naiz eta gauza horiek ezakizkit. Eta niretzako hori teleskopikoa, eza teleskopikoa, ezakit ze kristoan, ezakit nola hitu behar zaion horri. Baina hori... puntu zehaz bat markatzen du, eta bueno, horrea dihoa, eta imerra hondiz dihoa, eta berez, ba, hori ez, orain egin duen tiroa. Ba, hori egiten da, B denbora askoz sakatuz. Bale, bastante gaizki nago. Bastante gaizki. Bastante gaizki. Egia esan. Bale. Osa, ez dut esango, zen, goizegi da. Ez dut esango berez nire maila hasi berria danik. Baino igual bai, eh? Osa, ez daukat argi. A ber. Hemen... Jo, eski dago oso trabatua jokua, eh? Osa, esan nahi dut... Ez bideo jokua baizik eta... Osa, partidua. Ahí. Ez. Bueno, joder. Vale. Vale. Honek 0-0 pinta bestiala duka. Me bestiala. Ai, pena. Aukera ona zan. Ah. Joder, claro. Pasatu naiz. 8-0 irabaztetik, ba igual. 1-0 irabaztea sorte ukita. Auts. Hau oso gauza graziosoa. Asko gustatzen zait. Pena da, gifak sortzeakoan denbora asko tardatzen dela. Ta orduan ez dut gomendatzen. Ah. Vale. Bai, barrura, ona. Bai, igual sortu ingot, naiz eta tardatu sortu ingot. Gainera, kafe hartzen hau, tardun, honek lagundu ingo ditere. Kafe hartzen. A ber, uste, gaur aurrekoan baino hobeto gai naizela jolasten. Ez da zaila ere ez, baina uste, ba hori, hobeto. Egia da, maila desente igual lan ere uste. Bueno, igual ez da, baina sentsatzi hori da, igual da txar naizela jolasten. Azkenean txarra zenean edo zer da hona. Osa... Bale.
A ver. Vale. Joder. Benetan. O sea, benetan hori sartu dala. Benetan hori sartu dala. Pila gustatzen zait esatea, oso absurda, baina pila gustatzen zait esatea. Ez dauka angulurik. Eta orain oso, oso, pentsamentu erreala zan egia zan. Vamos, hombre, benetan, kendu iaztu hor, justo gola egitar ningola. Ojo, ez txarra. Claro, ya partido bukatzen nahi da, bai. Dramatikoa, egora benetan dramatikoa hau. A ver. Ah. Oso guai dago benetazko arauek ez dutela ezertarako importatzen. Ez naiz super lehen bai txikitan arauen oso frikian nintzen futbolekoak eta bueno, kiroletakoak orokorrean. Baino esango nuke. A ver, zein naizen? Aru, vale. Ba, esango nuke nahiko segurtasun handiarekin jokalari batek ezin duela pasea berari, osea, berburari egin. A ver, ba. Ahí. Estimen, ez aitena gustatzen da gaizki ikusten bada edo dana delakoa ezin dela jakin. Bueno, vale. Jo, bañoi falla un día izan da, eh. Ah. Ala, ala. Bueno. No asoas. Venga, va. Jokonek kartzeit gogora eskez net gogoratzen laitzen da, baina bat zagon joku bat ni umean nintzenean edo nerabean nintzenean jolasten zana osea fizikoki nola itzateko eta jokalariek iman bateo zuten, osea, futbolekoa zen, eta jokalariek iman bateo zuten, et, ala, bale, eta imanari
Imanera jute zen baloia. Eta mugimendu batzuk indituzte, hori ekarri jatenak gogora. Hori esan. Sarrerak dira bost urterako lesionatzeko modukoak. A ver. Venga, va. Ez, pa. Ez et lortzen. Ah, hemen igual. Barrura, ona. Vale. Bai, ba, behar nun nolako zerbait. Vale. Bai, izan daiteke? Ona. Hola, bai. Kao, hain pixkatzaileak at. Zen, lehenengo partidua galdu indet. Au! Ouch. Hori, lehenengo partidua galdu indet, eta nola lehenengo partidua galdu indeten. Hemen ondo inbardez, zen bestela, uste ja kanpoa joango nintzakela. Bueno, benetan. Bai. Ahí. Bueno. Vale. Hemen kontua da, jokaldi luzeak edo zentzuarekin jokatu behar dezula, eta ni gehien bat improvisazioa daukat. Oso ez daukat, ez, horrez. Vale. Izan daiteke, baina bain. Oh. Vale. Ja, gero badago super. Super. Ezaki zer, ez nez gogoratzen inoiz nola itzen dan super movida hori. Baina baude gauza batzuk. Nik adibidez daukat. Hori da adibidez super abilezietako bat. Hainbat daude eta dia basikamente ba hori errazteko bola sartza. Ta, logikoa dan moduan. O, mesez. Benet... Jo.
Ez negon prest eta kanpora juntzait. Igual ba gomoduren bat, buelta guztia eman barrez izateko kolpe hori egiten dezunean. Baina nik ezakit. Eta orduan, segun nola naon, batzutan kolpe guztia eman bar da eta hor... Bueno, galtzen dut. Baloia nola itzateko. Ala, ala... Vale. Es. Ah, vale. Hemen asunta berdinduaz gero urrezko gola dagola. Eta urrezko gola jodido da. O sea, benetan jodido da. Urrezko gola gaztentzako da eske denbora gutxiz ni gogoratzen detela denbora gutxiz eukizuten urrezko gola da behin 80 minutuak pasatuta pues gola sartzen duna pues irabazten da. Osea, prorroga bukatuko litzake oain hemendik aurrera prorroga hasiko da eta prorroga bukatuko da gola lehengo sartzen. Ah, bueno, ez, bale, ados. Bale, ados, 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 ados. Galduetzen ligilea geunden jolasten. Ados, ados, ados. Ni naztu naiz. Osa, que lehengo... Kao, ligilea gaude jolasten. Da, ligilea lehengo pasatu marra eta... partibat galduet eta ospe empatatuet. Asi, kanpora. Bale, bai, bai, bai. Bale, ba, berriro jolastukoet. Oain martxa pixkat hartzen hasi naizela. A ber. Karo. Osea, hiru taldegea, orduan... Hiru taldegea, orduan... Saiatu behar da... Behintzat ez galtzen. Ezakitzen badan minimoa. Hiru talderekin ez dakit zenbadan minimoa seguru izateko. Vale, barrura. Ona. Gol goiztiarren oso fan egia esan. Wow. Vale. Ahí. Horrek ez zuen kanpora joan behar. Vale. Ahi, ama. Lurretik handabiltza danak. Vale. Vale, balio dezake. Barrura. Goratu behar da, pixka flipatzen nahi nahizela, baino amateurren nago, eh? Osea, orain, ezakitatu izan zen, ezakit nahi izan zen. Aurrekoan, hasi berria zailtasunean jolastun, aizepena hor nahi nuen pasatu, are inguruan zebilen jokalari bat, eta, bueno, ba hori, aurrekoan,
Ah, ze pena, hemen ere. Ah. Bueno, a ver, bukatzeten esalia hori. Aurrekoan, hasiberrian jolastu nun, ¿vale? Ah. Eta hontan nago amateurren jolasten. Zailago dana. Baina eske, ez zeukan grazia handiegirik. Denbora guztian, ba, 5-0, 8-0, eta horrela irabazteak. Eta bai hau desafianteagoa da. Igual, ez dakit maila ematen duten edo ez. Baino, be, desafianteagoa bada. Ai, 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 ai. Kanpora. Benetan? Ah. Bai, hor zeregin gutxi zekan, eh? Buf, honek, bai. Vale, a ver, hemen, saiatuko naiz. Ah, vale. Hemen, erakutsi erronka dago, eta erakutsi erronkan, ikusi daiteke. Ikusi daiteke zer egin behar dan. Egin bost sarrera atezainarekin behar bezala partia batean. Ez dut oso ondo ulertzen esan nahi duna. Atezaina behar bezala egon, behar bezala kokatuta, edo ez dut ulertzen oso ondo. Baina, bueno, saiatuko naiz, ba, atezaina... Euskal ez dut ulertzen. Atezainari, edo... Bueno, saiatuko naiz, ba, sarrerak egiten atezainaren inguruan. Bai nerea eta bai berea eta ikusiko dut. Bueno, iristen ba naiz, porque iritsi behar naiz. Iritsi behar naiz, atezaina dagoen leku da. Vale, vale, hola. Ah. Buf. Ez, hortik ez. A ver. Vale.
Ay, Emma. Benetan. Hau da maila, eh? Hau da maila. Osea, irabazi... Ta ez dakit, baino... Irabazteko aukera nituen partia bat... Pikutara jun daiteke? Golo nengatik. Espada... Vale, librada. Librada latza. Libra lata. Vale. Honek esan nahi du intentsitate minimo batekin hau ere gainditu ezakeala. Edo? Hau, kao. Hori ere bada, hola. Bale, eh? Bi iru, laurogeita bat garren minutuan. Egia, tentsio gutxiagokin iritsi behar nintzela. Baina hau da da ona, así que, bueno. Bauka joku honek zerbait bastante kaotikoa. Bale, baira bazindet. Ze Kristo Vatikanoan ez binetan. Benetan Vatikanoa naizela. Bueno. Hau da, kamara ez eukitzea eskertzen duzun momentu horietako bat. Osa berez kamara euki baukat baino. Bastante justu ibiltzen zait ordenadorea kamara gabe. Eta PlayStationak kamera berezia behar du. Eta ez daukat. Grazia egiten dit eta agian momenturen batean neukikoet, baina momentuz ez daukat. Jo, ba, Vatikanoekin irabaztea bastante epiko izango zen. Zentu jokatzeute Vatikanoan, por zierto. Da, leku bat ez zuten agehiegi ezagutzen. Baino... A ber... Ah! Imaginatzea norbaitek nazionalizatu nahi zita Vatikanokoa.
plan jokalari batek esan nahi dute. Egon goala, eh? Nei, olako mierdak kriston pila guztien ez daizkit. Ah! Bueno, ya, es que denbora asko balin badukazu hor prestatuta asuntua. Ez dakidan indarra edo o sea, indar gehiagirekin ematen diola edo lo que sea, baino bai, kale egiten duzu. A ver. Bai, izan daiteke, barrura. Barrura, vale. Vale. Igual, jokalarionak dianak esango behar baino zei da tipo hau. Baina, hau. Baina, gehi esan gaur aurrekoan baino sentsazio asko zobe gauken egin ez. Osa, lehengo txapel, osa, lehengo aldian. Hau. Lehenengo aldien eliminatu naute, eta ezerk ez du esaten oain ez naute nik eliminatuko, baina... Hombre, pixkat zaila irutzen zait, baina... Baina hori... Jo, meintzat divertigarri da izaten. Ojo, partidoko erronka alotonto irun, hala. Bostetik. Eta atxeden aldia, así que, bueno. Erdia baino gehiago indet. Bueno. Vale. Behintzat, usteet, alde honak aipatzearen, usteet ez dela korneri... Vale. Esan barnun, usteet ez dela kornerik erregalatu, eta bira. Vale. Bai, orain blokeo momentu batean nago. Bagola. Bueno. Aluzinante izan behar da, izatea, una, iteko jokaldi bat, puntatik puntara, zure jokalariakin. Ta gaina batekin, hor. Hori imposiblea izan, bueno, ez dakit, imposiblea, baina. Barrura. Ze beharrezkoa.
ze beharrezkoa zan gol hori. Au. Ez, hortik ezin du. Vale. Eozen liada. Vale, bibi. Ez nago seguru, baina usteet bi irabazi eta bai, ez? Pasatzen naiz. Vale. Vale, ezaki zeinen aurka nago. Ez dut rekonozitzen. Vale. Nago mikroestatuen txapelketan. Vale. Pues Vatican, benetan. Vatikanoa tokatu zait eta honekin baduka zerbait jenderi kontatzeko. Boa, oso erasokor daude. Vale. Bueno. Ba, ez gustatzen ez errez super dana lako hori. Ez eta, ez? Eta ez nago sortzen aukerarik, ere ez? Hori kezkarria edo da. Oh. Bastante jokaldi graziosoa bat dago. Aurreko bideoan komentatu nun. Bastante jokaldi graziosoa bat dago. Dala,
porteroari jotzen diozu oso fuerte, eta lurrean gelditzen da, eta ja, sartzen duzu nahiko errez. Bueno, pues ez dut lehortu ez da behin. Ai, ez. O bai. Ah, pena. Pena. Hori. Benetan. Bueno. Orain ja final ezakit laurdenetan gaude. Ezakit oso ondo final laurdenako zertzirenako zerrian. Eta berdinketa baldin badago, urrezko golarekin erabakitzen da zeinek irabazten den. Neri ez ezkidu gustatzen penaltiak eta gutxiago hemen. Ai. Ez detelako kontrolatzen oso ondo. Ea gelditzen duten. Vale, ondo. Bari, ez ezkit gustatzen penaltiak, eta gutxe honen ez ezlako kontrolatzen oso ondo jokoa oraindik. Bueno, oraindik. Noiz bait kontrolatuko, bano, bezala. Ez ez uste inoiz kontrolatuko eten jokoa. Baina hori, urrezko gola orduan nere alde dihoa. Vale. Ahí. Honek ez bizero. Ez. Bueno, ojo, vale, viva. Igual oso berandu. Ojo, vale. Vale, oíd. Balio dit. Ah. Es. Ojo, vale, ba hiru gol sartu ditut oso denbora gutxian. Egia esan lehen harrituan ni naiz. Eta pasatu naiz super eliminatua egotetik. Ba, ia sailkatu egotera.
Ez et ikusten hemen atzo neukan, bueno, atzo. Atzo izango, batzutan atzo izango ez, baina aurrekoan nahi, aurreko azari nahi zuela. Ba, ez et sentitzen aurrekoan neukan erraztasun neukan nik hemen. Ni pa atrás, vale? Baina... Baina, kasualitatez inspiratu inaiz, eta... Ba, bos gol sartu ditu oso denbora gutxian. Ez naiz ikusten txapelketa irabazten egia esan. Bale, final erdia jokatuko ditut orain. Zango nuke, horri irabazi hotela, helen. Agian berdin du indetzen talde izan da? Bai, berdin du indetzen. Bale. Pues berdinketa bat lortu duten taldearen aurka jokatuko ditut semifinalak edo finalerdiak. Eta horita gero... Horita gero finala. Bueno, finala. Finala jokatuko du zailkatzen den. Claro. Esango nuke nahiko seguru... Zakite, eh? Igual gero motivatzen naiz, baina oraintxe bertan esango nuke segurtasun maila bastante altuarekin. Txapelketa hau bukatzea utziko dutela. Barrura. Vale. Oh. Hori bastante agresivo izan da, eh? Bueno. Ez hor, pasatu behar nion behian zegonari. Eta pasatu dio aurkariare. Uf.
Vale, eusten ari naiz momentuz. Vale. Oh. Baleados. Vale, nik iman bat daukat, ez dut erabili, momentu ez dut ezakit erabiliko zen, baino. Ba. Bale, hau. Ahí, ahí, pase tierra. Ah, ez, pena, pena. Iritsi nintekela zirudien, hemen bai, eh? Ojo, bai, bai. Bale, ba, hori izan behar nuna. Uste torrekin ja erakita galitzen dela. Bueno, jeje. Ba ez, ba ez, ba ez, ba ez. Barrura. Vale. Pues valió. Joder, ba, nik esango nuke ikutu etela jokalaria super lo que sea hori desbiatzako, no? Ba, bueno. Ja, vale. Ba, gol eleganteak gani zertzen. Hasieran sartzen ditun golak pixkat kasualitatezko hazian, hombre, hemen iaren kontra alako, baina estrategia nahiko antzeko jarraitzen nahi naiz golentzako hori. Igual pixkat prebizulea da. Baina, bueno. Hou! Latza, latza. Ona. Errepika pena mesez. Ilusio berez, a ber, igual oso tontoa naiz, baina
Ilusia berezi egite diate hola sartutako golek. Benetan, a ver, benetan sartu du gol hori. Kasi nahiago nun kornerra. Zen iaia kornerra izan da nire aurreko jabetza. Bueno. Ja, orain ez dakito oso ondo. Ze joe orain. Arriskutsua niretzako. Ahí va. Gola, gola, gola. Ba... Ba, konservadora izan naiz, eta gola sortu. Esan dut, ba... Eutxiko jo tontoaren egiten. Denbora galdukoet, eta gola sartu dit eta berdinketa. Ai. Urrezko gol elegantea. Urrezko gol elegantea, justo. Justo lehen nahi patu detena. Grazioso iritzitena. Ez berdin berdina, baina oso antzekoa. Berez, porteroa... Porteroari ez di oso fuerte eman. Ni komentatzen una gehiago zan... Mega... Megatiro hori eta megatiro horrek bai uzten du jokoz kanpora go. Ba, bira. Gaina aurrezko gola. Así que aurrea noa, finalera. Eta finala jokatuko ez, eta bueno, gertatzen dena gertatuta ere, hemen utziko, eh? Salomon nuarteen aurka, bale? Ia esan pixka tarraro egiten zait batik, ano izatea, zen daizu esatea. Uf. Ay, es. Itxura eskasea dauka honek, eh? Goleatzaile beharren... Hasierako... Hori sentitzen naiz. Oso ondo zer egin... ezakina, ez du nahi ikusten oso argi. Nondi jo, ni. Ja, eske... Porteroa... Porteroari... Ez dintzaio ezer askorik egin.
Ay, ama. Joder. Horrek eukidu itxura, oza, horrek eukidu, bai, arriskua. Vale. Uf. Ezakidan finalen urduritasuna zer, baina ez nago oso... Fin... Uf... A ver... Bai, hainez regalatzen... Alboko sake eta korneraz. Barrura. Venga, va, listo. Jokaldia oso txarra izan da. Claro, egia da. Jokalei bat gutxiago neukala. Zen... Bat uste, igual gehiago, baina uste bat gutxiago neukala. Zen bestea bat hori izoztua neukan ba, eta orduan, pues... Vale, ondo. Claro, Kriston golf festa jasota gero. Vale. Vale. Kriston golf festa jasota gero. Bigatik irabazten jutea ez da oso relevantea. Zaila. Wow. Hori ikasi behar dut. Hor, efektu eman dio. Oh. Ze pena. Gaizki mandet pasea eta hor konda pikutara asuntua. Vale. Oh. Ah. Indar gehiagikin. Jo, eh. Barrura, vale. Ba, balio dit. Oye, ma, oye, ma. Vale, va, bueno. Hau hirurogeita garren minutuan dago. Hirurogeita bost uste dut jartzen zula, baina ez nago oso seguru. Hirurogeita zortzi esango nuke, hirurogeita zortzi garren minutuan da gola.
Ai, ama. Barrura. Vale. Saiatuko naiz atzeratzen ahalik eta gehien historia hau. Bale, 76. Kao, defentsiboki jokatu etlen eta gertatu zaitena, eh? Barrura. Vale, ondo. A ver. Oso dramático jarri behar da asuntoa. Jarri egitekila, desde luego. Desde luego. Desde luego. Bueno. Esan nuke, ja hau erakita gola. Eta irabazietela. Bale. Ba, lehenengo gelditua Vatikanoa. Eta mikroestatuen... Mikroestatuen domina lortu, eh? Ez ditena ez erraskorako balio, baina guan. Ba, guai. Asia kapira hazi behar dut, hazi berria zailtasunarekin. Interesgarria hau. Osea que, vale. Oso interesgarria. Ondo ulertu badet. Ondo ulertu baet, taldeak profesionala, más o menos profesionala mailan desblokeatzen dira, osea taldeak selekzioak eta txapelketa hasi berrian. Hori oso guai dago, gauzak desblokeatzen juteko ikasten zazen bitartean. Bale, ba orduan... eski orain oso berandu da. Asia Cup egiteko. Bai, orain oso berandu da. Usted... Hemen utziko detela gaurkoz. Eta Asia Cup egingo dela Siberian. Ba... Bi arredo. Ez dakit oso ondo, porque... egun nahiko nasiak ditut, eta ez dakit oso ondo noiz egin elkoeten, eta orduak ere, pues, ikustetzu. Wow, ez que, Amerikako... Kopa? Ah, ez barkatu, kao. Liga Panamerikarra
oso, oso, oso guai egon behar da. Bale. Ba, hemen utziko, momentuz. Horrela baitare hau luzatzen, zungo da, espero ustela. Bale. Eta... gustatuko litzake, jak euskeraz dagoen gainea, ba, inorra animatzen balin bada, eta hobetzen manua, porque bestela grazia gutxiko du, eta palizoia jasoko ditut. Bari, gustatuko litzake, kopanito honetan, onlinean jolastea. Zen, bueno, igual badago jendea, Baina, hori. ez dirudi jende gehiagi da bilieni. Onlinean. Eta guai ongo zan, jake euskera itzulia egondan, oain derrepentean, kriston euskal jokalari pila ibiltzea horti kopanito honetan. Gustatuko litzake negoera, Baina, bueno, ikutsiko dugu. Ba hori, hemen utzikoet, gaurkoz. Eta urrengoan... ez nez gogoratzen oso ondo. Asia Cup uste dut zela, bai. Urrengoan Asia Cup. Eta... agian... segun zordutan sartzen naizen, Asia Cup eta North American Cup egin goitut. Bai, eski kopak neko azkar iteko modukoak dira. Binaka indaitezke segun zorretan zutintzen. Bai, bari. Ba, urren arte agurtzen naiz, bale? Ondo izan, eta hori, ba, urren arte.